Kaixo, oraingoan A Plague Tale Requiem dakarkizue, eta kasu honetan bigarren kapitulutik hastea otu zait, bigarren kapituluaren erdi gunetik gutxi gorabehera. Historia maila batean forma hartzen den unea delako eta gutxi gorabehera hasierako mamira hurbiltzen hasten delako. Jakin behar duguna da ulertzeko da Amicia protagonistea Lukasekin dabilela pertsonaia baten bila. Talde berezi bateko gizon baten bila, Amiciaren neba Hugo osatu dezan edo senda dezan. Eta hemen ikusten duzuen bezala, jokoaren akzio atal batean gaude, kontu zibili behar gara zaindariekin edo etxaiekin, gu baina indartsuagoak direlako. Badaukagu buruan babesik ez daukatenak hiltzeko ahalmena, baina abaia erabiltzen dugunean, harria jaurtiz zarata egiten dugu, orduan ondo aukeratu behar dugu hori noiz egin. Beraz, orokorrean isilka ibiliko gara. Pot hori hartzen dugu, ez dut erabiliko, baina soinua egiteko da jendea erakartzeko. Horri buruan joten diot eta katu egiten dut. Berez horrelako erabakiek normalean arazoak baina ez dakartzat, suposatzen da benetan beharrezkoa denean bakarrik akatu behar ditugula etxaiak, baina, niri maila batean asetu egiten hau horrelakoak garbitzeak. Izan ere, gure pertsonaia baino indartsuagoak direnez gero, lantzean behin gogoko duzu jendea garbitzea, gezurretan bada ere. Eta kasu honetan harria bota dut horra, etxaila zuzenen joan dadin horra begiratu desan, eta harinago joan dadin beste denon baitera. Aukera honago bat izango litzateke lehen hartutako potoa komeni zaidan alde batera botatea eta beste alde batetik ihes egitea. Baina tira, azken finean atal hau bukatuta daukagu, ate hau gurutzatzen dugunean eta amaitutzat emango dugu. Bideojokoak badauzka zenbait atal, historia kontatzeko erabiltzen dituena. Adibidez hemen, pertsonaiaren ibilkera geldotu egiten da, nahita, eta inventarioa edo dauzkagun abilizia mota batzuk ikusteko esaten dugu. Ikusten duzu bezala, pertsonaiak nahiko arduratuta daude ikusten dutelako hainbeste jende dagoela hiri baten barruan, itxita ez diete utzi irtetzen, eta bereitako asko eta asko oso gaixorik daude. Eta lehen bideojokoan gertatu zen bezala, beraien susmoak dira askotan Hugo nebari jarraika dabilkion gaixotasunak zerikusi handia izan dezakeela. Hori dela eta, esandako bodin edo gizon horren bila dabiltza, segurazki Hugo hori tratamendu hobeago bat emateko gai delako. Izan ere Lucas gure kide hau alkimista ikaslea da, baina asko dauka ikasteko oraindik. Asko laguntzen digu, baina ez da maisu bat. Eta dorre horretara heldu nahi dute. Ikusten zuen bezala jokoak grafikoki maila hon bat aurkezten du, eta gidoiaren kalitatea alde batera edo, ados egonda edo desados egonda, berez jokoa ikusgarria da, ikusteko, eta soinu aldetik ere. Eta esan bezala, gidoia gustatu alzaizue edo ez, ezta? Baina, eta hemen, apurtxo bat bideoa ikusten utziko dizuet. Laster berriz akzioa dator, eta begira zer gertatzen den. Ikusiko duzuen bezala, beraien susmoak egia zirela ikusiko dute, eta beldurra sorrarazten ziren hori espero baino hurbilago zegoela, ezta. Jokoari esfortzu nahikoa eskatzen dio arratoi guzti horien mugimenduak prozesatzea,
hemen esain beste, baina gero jokoan jolasten gabiltzanean kontutan hartzeko aldagaia da. Bideokoaren errendimenduan, izan ere ez dira arratoi gutxi mugitzen dabiltzanak. Dakizuen bezala argiak edo suak usatu egiten ditu, eta beraz beraien babes lanabez nagusia da. Hori dela eta zuzia ez askatzeko esaten diote eta epailen joateko berekin. Hemen ikusten den bezala, jokoan zenbait ataletan honelako satitxoak sartzen dizkigu, ihes egiteko satitxoak batzutan jokalariaren garantz ihes egin behar duzu eta beste batzutan aurrerantz. Orokorren nahiko sinpleak dira eta akatsi egitekotan berriz hasi eta beste bide bat probatzea beste. Eta bideo luzetxo geratzen ari da, baina espada oinarrizko mekanikak ikusteko apurtxo bat gehiago jarraituko dut. Hemen jokoan bertan ikusten da nola suaren garrantzia ez da. Eta hori da, sua daukagu bitartean babestuta gaude. Kasuetan suzi hau beti erekoa da edo ez da itzaltzen, beraz, nahiko lasai joan gaitezke berarekin. Eskuan daukagu bitartean, ezin gara oso askar joan, baina segurua da. Honelako sugarrak piztea garrantzitsua da, gune babestuak izateko. Eta laizter ikusiko dugu bezala, zoritxarrez batzutan, suziak utzi egin behar ditugu eta aurrera jarraitzeko. Hala ere, joku lineala da eta beti egongo da irten bideren bat. Hemen ikusten den bezala, beste erabilera bat da, makila bat hartzea eta sutan jartzea. Kasu honetan, egurra kontsumitzen doa eta erabat erretzen denean jadanik ezin dugu erabili. Ikusiko duzuen bezala, mira, eskua errezaio eta beste hartu behar izan dugu. Aurrera jarraitzen dugu, hemen ere ikusten den bezala, helburua urrengo sugarra ganoraz piztea izango da. Eta orokorrean horrela egiten dugu aurrera. Gero buru ausgarrek apurtxo bat komplikatzen du, baina berez orokorren ez dago horrelako nabarmenik. Hemen abaia erabili beharko da, segurazki atal hori zatitu eta zera mugiarazteko. Eta noski, nahiz da goritasun hori ikusi, ez dago erabat piztuta, orduan. Zutan dagoen makila bat jordi beharko dugu. Eta gutxi gora bera hau zen erakutsi nahi nizuena, luzetxo geratu zait, tira, ezagutzen ez duenak eta jakin nahi zuenak, ikusteko zerbait eduki esan. Besterik gabe, ondo ibili. Agur.